Eusko ikaskuntza, jakitez. Jakintza zabaldu nahian Eusko ikaskuntzako kontuekin gatoz berriro ere. Gaurkoan itsasoz gaindi abiatuko gara, maiatzaren 4, 5 eta 6 Montevideon eginen diren jardunaldi batzuk hartuko baititugu mintzagai. Gaia, Euskaldunon presentzia munduan eta komunikabideak. Euskal Herriko Unibertsitateko Amerikako Historiako irakasle da Oskar Alvarez Gila, jardunaldi hauen koordinatzaile ere bada. Aurten Uruguayen burutuko dituzte. Oskar Alvarezek eman dizkigu azalpenak. Bueno, orain arte aurreko bi urteetan bi deialdi egin genuten, batez ere hemen Gasteiz inguruan jendea tabiltzeko, pizkat ikusi genuelako, Ameriketako euskaldunei buruzko ikerketa gero eta gehiago ari garela egiten, da gero eta jende gehiago hori da, pizkat ezagutzen, hor gure historiako zati ez ezagun hori, zer egin zuten euskaldunek munduan zehar eta batipat Ameriketan, eta, orain arte, hemen EHUko, baliabideak hartuta, egin genuen, pizkat, bi saiakera, jakiteko, batez ere jakiteko, munduan, zenbat jende dagoen gai hau ikertzen, eta ikusituko jende asko dagoela, ez bakarrik Euskal Herrian, eta mundu zoan zer bat direla ikerlariak, historialariak, eta Euskaldunei buruzko ikerketak egiten, eta kontratu ginen oso gai interesgarria zela, asko dagoela egiteko, eta horregatik nola jende asko dagoen, batez ere Ameriketan, uste dugu obedela haientzat ere toki bat izatea, eta horregatik hirugarren edizio hau hor egingo dugu Montevideon. Baina ez Montevideon bakarrik internet bidez parte hartzeko aukera ere izanen da? Bai, eta horrek badu bere azalpena, mintegi hauekin batera ere, badugu antolatu dugu edo antolatzen ari gara Eskozaren ikaskuntzaren laguntzarekin, antolatzen ari gara sare bat, esan bezala, munduan zehar euskaldunak ikertzen ari diren pertsona, bat ez da ikerlariak, izateko irakasleak, eta pizkat biltzeko eta elkarrekin komunikazioa eta notiziak eta berriak eta hauek elkartzeko, antolatu dugu edo badugu gune bat, oraindik hasi berria da, baina nahiko interesgarria, eta pentsatu dugu ere, normalian mintegi hauetako helburua da, bakoitzak egin duenaren berri ematea eta bestea jakitea. Eta nola jendea badago, batzuk Montevideon, beste batzuk Estatu Batuetan, beste batzuk Japonian, beste batzuk hemen, zezakau naturik gaude, edako dugu edo pentsatu dugu, teknologi berriak erabili behar dira horretzako daude, eta konbenigarria ditzakela, internet erabilita ere, mintegi hau virtualera egitea, eta nonbait, hor dauden, emango diren hitzaldiak eta testuak, internete jarriko dira, eta jendeak, edonondik, izango du aukera, testuak irakurtzeko, eta baita ere, izlariei edo testuen egileei, beren galderak iradokizunak eta bidaltzeko. Bai, jardunaldi horiek maiatzaren 4, 5 eta 6 burutuko dira, eginen dira, Euskaldunok munduan eta komunikabideetan hoize da berez gaia, baina zein helburua? Joan den urtean bizkatik egin genuen lendabiziko saiakera bat berrekutsu gara, zera ginen ikertzen, eta konturatu gara, Euskaldunek batetik, egon diren tokietan, eta oraindik ere horrela dira egiten, komunikabide asko sortu zituztela. Egunkari, aldizkari, eta bestelako hor lanak eta argitaratu zituztela. Eta hor badago oso altxori interesgarria, esaterako Estatu Batuetan gutxienez bi aldizkari edo egunkari agertu ziren euskara hutsean esaterako, eta horlako mila dibide badago, hemen askotan ezagutzen ez dienak, eta gure pizkat lan hauen inguruan ikerketa bultzatzea, eta horrekin batera ere, euskaldunek hor Ameriketan egin zituzten prentsa edo aldizkari eta egunkari guztiak ezaguteraztara, eta beren balio eta beren aberastasunak eta pizkat agerian ustea. Beraz, hori helburua, gai konkretuak zein lirateke?
Bueno, badira denetarik, egia esan, pizkatze gaia da hor komunikabideak, bat prentsa eta horren inguruko lanak, badira danetako lanak, esaterako, batzuk, pizkat ikusteko, ikusten dut badagoela, hemen gainera Euskal Herritik joango dan, mutil gazte bat, eta bera ikertzen ariko da, Kuban sortu zen Euskal Prentsa, dagoeneko 1886an agertu zen lehendabiziko euskal aldizkaria Kuban, hemen baina askoz lehenago batzutan kasauetan, eta esatzeko badago beste bat, azkenenko urtetan ITB-ek hor kanal basko daukan, hor Amerikan daukan kanal basko horrekin, pizkat zelako incidentzia, zelako eragina duen, gaur egungo euskal komunitateen pizkat bilakaeran. Ze ikusten duzunez, danetari badago, baina hor dana da, pizkat komunikabideen mundu horren inguruan. Eta hitzlariak ere aipatu nahi genituzke, zein izanen dira ponente horiek? Bueno, hor, badira bi aldi berean bi mintegi, bata presentziala, hor Montevideon bertan, hor egongo diren hizlariak, batez ere, Uruguai eta Argentinako irakasleak dira, pentsatu dugu, normalia, honena dira, hor tokian tokiko ikerketa bultzatu behar dugula, eta, zaterako, batzuk aipatzeko, Eduardo Torrik hitz egingo digu, gutxi gora bera, azkenengo hamarkadan nola agertu da, edo nola erakutsi da Euskal Herriko bilakaera politika Argentina eta Uruguaiko prentsan, zaterako, oso ikerketa polita da, edo, zaterako beste bat, Natalia Correa, Uruguaiko Errepublikako izateko irakaslea, honek hitz egingo du batez ere botere arazoak eta horren inguruko agerpena Uruguaiko euskal prentsan, euskal prentsa ugaria badago gainera Uruguaian, pizkatze hortik gongo da. Gero, bestean virtualean, mundu osoko pertsona badaude. Batez ere txoko bat ireki diegu ikerlari gazteentzat, ikerlari gazteei. Gure asmoa bada, pizkatze ikerlari gazteen hauen artean, gai hau bultzatzea eta alik eta lan eta ikerketa gehien egitea. Eta horregatik, Euskal Herriko Unibertsitatetik eta baita Nafarroako Unibertsitatetik eta Pabeko Unibertsitatetik ikasleak ez dira joango Montevideora, baina beren lanak aurkeztuko dira mintegi honetan eta denon eskura egongo dira. Beraz, komunikabideak nola baitere eta haiek duten presentzia Ameriketan hori aztertuko duzue, aurreko urteetan azterketa hori zeren inguruan joan da, hau da, zein izan da gai aurreko urteetan? Bueno, lehendabiziko urtean urte berezi izan zen, oso gutxi ginean, eta batez ere, nonbait euskara eta euskal kulturaren inguruko gaiak jorratu. Horixe beraz, gaukoan eusko ikaskuntzak eskaini digun tartea. Informazio gehiago irubebikoitza euskoikaskuntza.org elbidean izanen duzue, edo bestela Euskosareren interneteko gunean. Eusko ikaskuntza, jakitez.